Bueno, erabakian ikuste dut dala guk orain tabernan proiekzio internazionala daukagu momentu hontan, eta nire gustatzen zait, kanpoko jendea etortzen denean, gure hezkuntza erakustea, ez da? Agurtzea euskaraz eta eskerrak euskarak emotea, eta datozenean, askotan ingelesez egin behar duzu, baina gero beraiei eskerrik asko eta agur edo bi gin tonic edo zenbakiak eta eskerrak eta hori erakustea, eta kanpoko jendeak eskertzen dago bere bai, ez da? Hiri batera zatoz eta bakarrik ez hori hizkuntza majoritarioekin mintzatzea bakarrik, ez da? Gure kulturan beha murgiltzea eta hemengo jendearekin detail hori eukitea eskerrak emoteko moduan. Ni taberna zabaldu nuenean, pentsatzen nuen además hemen zabalgunean igual euskara gehiegirik ez zegoela, baina justo Barrinkua kalean han ondoan dago magisteritza eskola eta jende euskaldun pilo bat pasatzen da, eta nik uste dut zuk ez duzun espero tokietan euskaraz mintzatzea dala gauza ona eta jendeak eskertzen duela, ezta? Eta, gu saiatzen gara, además, tabernako plantilla euskaldun zahar bakarra neunaz, baina, beste batzuk ja euskaltegian sartu dira, eta Kolombiako tipo bat daukagu, beste bat Australiako ez dakiz zer. Eta, saiatzen gara hori agurtzean eta eskerrak ematean behintzat, euskaraz egitea, eta gero kanpotik datorren jendea ikus dezala edo entzun dezala hemen gure hizkuntza daukagula eta gure kultura ezberdina.